Bai. Gero egun zen, elkarte bat edo dana dalako bat, sekzion femenina deitzen zen, ezta? Bai. Zer zen hori kontu hori? Sección femenina zen Falange Española Tradicionalista y las Jons. Zien. Eta ordoen, ortulekoen, Vicenti ortulekoen, horrek zien aguazilek aiteta semi eta zarraparri. Teukien, pentsatot nik neskato bat, Maria Jesus Castañera, baina adoto modu horrena etzan. Adotada moduen ego zan. Baina hareke, mota bena, zelan eskolan, zigiduzkuen, Setion falangeko liburutxu estudizie, horrek emotuzkun aztien birriten ero, txarla bat. Liburu horretako gauzak, estudienako eta... Bai. Hor, Maria Jesus Castañeratik aparte, zure tia Kontxa, Santorkuato, horrek be bauken funtzio bat horre, ezta? Bai, ez da izarrekoen bai. Permiso batzuk, Bai, hori betartin sartuta guen. Bai. Egun doztuzti berbaiken. Ze, klaro, ni zelan beren lobia, zibilken karnozan beren lobie. Bai. Etxien amak, opitxaban kontu hundize, nire hurrien da, bizen hurrien ezer esate. Ze bestean, nos íbamos de la lengua. Bai. Da, ezaben amak gure... Historizek, ezaben gure amak historizek ezelan. Apolitikatu dala zan, ama. Bai. Baina, asko pasago belako. Bai. Zera, dana dala, honek, por ejemplo, zuk estranjerure joan birba zenuen, permisu eta berak emotea ben, ezta? Ba, etorrik itxanen bier, permisu emon deitzuen, eta, hoxe, zaula kondutuetara aitamentuen, noren zemeiero alabide zainen, eta pagao peseta bi orduen, pagao bizan zaula kondutu hoi, eta peseta bi asko zua zen,